Sekulakoa izan da, espero ez genuen kontu bat, lasai asko aurkitzen nintzen kirol pixka bat egiten gimnasioan eta piztinan, eta halako batean sekulako lurrikara zeo zer inoiz sentitu ez dudana denez, berrian niretzako, harrigarria. Eta bueno, hori, lanketak egiten ari nintzen, eta halako batean dena mugitzen hasi da, eraikuntza osoa, gimnasioko pesak eta makinak lurrera hori dira batzuk, piztina erdi ustu eginda, ur guztiak gainezka eginez, eta hori ikusi duen momentua, hori korrik atera naiz eraikuntzetik, eta kalean elkartu naiz beste hainbat ikasleekin nire egoera berdinan zeudela, harrituta guztiarekin. Eta, bueno, hori eta gero, egun osoa goaz kalean, zeren eta, ez poliziak eta ez segurtasun gorputze, baino bai jende lokalak eta esan diguenez replika bat datorrela pentsatzen dute, o ez dakit ez zehazki, eta hori horregatik, segurtasunagatik kalean gabiltza. Gomendatu digute ez gerturatzea eraikuntza handiei eta pixka bat arriskuan ez egoteko karreteran edo akanpatu batean egotea. Eta, bueno, egoera zehazki ez dakit nolakoa den, zergatik hemen inork ez gaitu informatzen, inork ez digu ezer esan, dena, WhatsAppetik beste hainbat ikasleekin edo ezagunekin Bangkoken daudenak beraiekin hitz egiten, eta horrela ari gara jakiten zer nolakoa den egoera.